Maider Oleaga naiz, zinemagilea naiz, orain gaude Menta Bakaleran, Ikusmirak berriaken programaren barruan. Nire proiektua irago6 deitzen da, behin-behineko izenburua da, eta luzemetra bat da, eta hori garatzen nabil. Azpititulu bat dauka edo, dela bilaketa baten egunari filmikoa. Orduan, proiektua hasten da nik Donostiara etortzen naizenean eta etxe batera joten naizenean bizitza, eta etxe horretan Elbia Zipitrea bizi izan zen. Eta ez bakarrik hori, baita ere etxe horretan eskola klandestino bat ireki frankismo garaian. Hori jakiterakoan, esan nuen, hemen historio bat dago, eta gainera historio honekin aurkitu naiz, eta modu honetan. Orduan ez dut Elbia Zipitrearen biografia bat egin nahi, baizik eta bere intimitatearekin olako elkarrizketa bat izatea, bere ausentziarekin, baina bere barne mugimenduak ezagutzen saiatuko naiz. Hori egiteko nire barne mugimenduetatik atera behar naiz. Orduan, alde batetik filmekuko du errealismo punto bat, Donostian dagoen etxea da, eta auzoan dagoen bizitza zeo zer islatu nahi dut, Elbia Zipitrearentzako ere oso garrantzitsua zen hori, baina beste alde batetik izango du alde onirikoagoa, esan dudan ez dut Elbiraren kronologia bat egin nahi, bazik eta Elbiraren izatea ezagutu nahi dut edo antzeman nahi dut. Niretzako Elbia Zipitrea da espilu bat bezala, eta horregatik bilaketa hau ez da bakarrik Elbia Zipitrea bilatzea, baita da bilaketa pertsonala, bilaketa formala, zentzu askotan da bilaketa bat. Eta gero baita ere Elbia Zipitrea emakume aparta da, gauza izugarriak egin zituen, baina ez ezaguna Euskal Herrian. Eta hori ezin da horrela izan. Bere izena eta egin zituenak aitortu behar dira, eta antztura historiko horretatik atera behar da bere izena, eta beste leku batean jarri. Bueno, esperientzia oso polita ederra izan da. Alde batetik, ikusi ditudan bidaideak edo ikusi ditudan kideak, beste 3 proiektuak eta bereiekin egotea, Laurak gauza berdinean gaudez, nahi dut bakoitza bere proiektuarekin, aurrera ateratzeko gurarekin, eta horretan egotea, besteekin murgilduta horretan oso polita da. Eta gero niretzako baita ere, eskaini dit aukera egoteko hilabete bat honetan bakarrik, eta hori ezin da ez da ordaindu ere. Orduan esperientzia oso polita izan da, zentzu asko, batez ere horregatik. Besteekin egoteagatik, gero baita ere, uki ditugu tutoreak ez dakit, etorri da Oskar Alegria, etorri da Paz Lázaro, Marian Slot, Nikolas Klotz, Ditel, Andritela eta guztiekin ere nire proiektuaren inguruan hitz egin dut. Orduan jaso ditut iritzi asko, izan da pixkat proiektua irekitzea eta besteen iritzia jasotzea eta hori betira aberasgarria. Badakiguna igual, baina berriro jakitea ondo dagoela. Bide honetan, sorkuntza bidean dago gauza bat oso garrantzitsua eta da ikastea libre izaten zure buruarekin. Zorrotza zentzu batean, ze lana da eta hor egon behar da, eta arduratsua eta baina baita ere irekitzea eta lehioak irekitzea eta libre izatea, zure mugekin jolastea, zure burua zalantzan jartzea. Eta uste dut hemen, justo, Tabakaleran eta esan nahi dute, arte garaikia den kontestu honetan horretarako gaudela, gure burua eta gure mugak zalantzan jartzeko.